Kultura eta hezkuntzarako, aipatu dugu, bi adar horietan ibiliko garela beraz tokia berezkoa izango duzue, bai solasildi honetan hasteko eta bi eguneko jardunaldiak hezkuntza eta kultura ardurak ordezkatzen dituzue, biok ala biok, eta lehendabizi eskerrik asko, Eusko Jaurlaritzaren bi adar horiek hemen ordezkatzeagatik eta tarte hau guri eskaintzeagatik. Hasi, bientzako galdera berberarekin hasiko naiz, gogoeta bana eskatuz, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan dugun argazkiaz, eskolak bakarrik ezin badu, zer eta nola egin behar dugu hobeto, 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko. Galdera ikurraz dator izenburu potoloa eta esandakoa, gogoeta bana eskatu nahi dizuet. Bozera maile. Egun on guztioi, eskerrik asko gonbite honegatik. Agian diagnostiko bat egin ez hasi beharko genuke, ezta? Eta nik esan nahiko nuken lehenengo gauza da, ez garela hutsetik hasten. Abia puntu bat badaukagula. Eta abia puntua da, azken 60 urte hauetan gure gizartean gertatu dena. Demokraziara iritsi aurretik egindako hainbat ekimen, eta batez ere, demokraziaren ondoren, autonomi estatutuaren legedian eta araudian oinarrituta egin duguna, eta asko da egin dugun hori. Irudi zehatzak erabiltzeagatik diagnostiko bat egiteko orduan, bi referentzia hartuko nituzke. Erreferentzia horiek adierazten dute zenbat egin dugun aurrera, eta baita ere adierazten dute non dauzkagon argiak eta non dauzkagon ilununeak, ezta? Lehenengo aipamena egingo nuke, Jokinek entzun zidan hau esaten, joan den igandean herri urratzen, baina oso grafiko iruditu zait, nun gauden adierazteko alderik onenean. Bi aste dira, Eluiarrek bere 50. urte urrena ospatu zuela, eta bertan omendu zituen Eloiarren sortzaile izan ziren ingeniariak. Zientziaren arloan ekimen berri bat bideratu zutenak, duela 50 urte, eta zientziaren divulgaziorako plataforma bat sortu zutenak. Eta ekitaldi hartan bertan, Eloiar sariak eman zituzten. Eta ikusi genitun, saria hartzera igota, 8-9 pertsona ordezkatzen zituzten ekimen ezberdinak. Eta hitz egin ziguten zientziaz eta zientziaren divulgazioaz. Gehienak 30 urtez berako pertsonak ziran, ikasketa unibertsitarioak egindakoak, eta euskeraz hitz egin ziguten, oso euskera gozoan gainera, eskuartean zeuskaten zientzia gaiei buruz. Gehienak emakumezkoak ziran. Batek etzun bertan egoterik izan, eta Massachusettstik hitz egin zuen, mitetik, bertan ari delako bere tesi doktorala egiten. Euskeraz hitz egin zigun. Eta ikusi genituen, behar bada gure hezkuntza sistematik atera diren eliteko kide batzuk. Gaitasun osoa dutenak zientzia ezagutzeko eta zientziaz hitz egiteko hainbat hizkuntzatan. Eta beste alde baterako behar banu, aipatuko nuke joan den urtean, Barakaldon, hizkuntza politikatik eta Miren Dobaranen eta bere taldearen ekimenez egin genuen esperientzia pilotu bat. Udako biltege batzuk antolatu genituen, beken, Barakaldon eta Ezkerraldean ikasten duten gaztetxoek aukera izan zezaten, eskolaz kanpo ere euskaraz jarduteko. Eta helburua zen, monitoreen eta trebatzaileen bitartez, egunero egin noi ez dituzten gauzak egitea modu atsegin batean, eta zerbait ikastea eta batez ere hizkuntza praktikatzea. Eta ikustezan bazutela, hizkuntzaren ezagutza bat, baina zailtasun izugarriak zituztela, euskaraz gauzak adierazteko nahiz eta D ereduen ikasi. Uste dut bi muturroiek adierazten digutela gutxi gora bera zein izan liteken diagnostikoa. Zentzu positiboan ikusita, 40 urteko jarduera baten ondoren noraino iritsi garen adierazten du, Eloiarreko sarituen kasuan, Barakaldokoen kasuan ere adierazten du, zerotik hasita zein den gaurko egoera, bere indarguneekin eta bere ahulguneekin. Argazki guziek izaten dute, ez da? Argi aldea eta ilunaldea ere bai. Jokin, zure gogoeta hasteko. Eskerrik asko, Pilar. Lehenik eta behin,
plazerra dela udaletxekin eta udal teknikariekin hemen egotea. Eta bigarrena, Bingenek egin duen argazki horren edo hori osatuz, euskararen legea baita ere mugarri garrantzitsutzat jarriz edo esan dezakegu orduzkioztik 300.000 persona baino gehiago euskaldun ditugula eta horietatik bi herenak izan direla hezkuntza sistemari esker, hori datua. Bigarren datua, eta da Eustatek emandakoa baita ere, 2026-erako gazte 24 urtetik berako gazteen 83,6 euskeraz aritzeko gaitasuna edukiko du. Hirugarrena baita ere, eta oso importantea. Euskararen legea, udazken honetan gainera beteko ditula 40 urte, euskara legea aprobatu zanean gure irakaslegoaren 5% bakarrik gaizan euskeraz aritzeko. 5%. Eta gaur egun ikastetxe publikoetan behin 85%. Beraz, eman zaion buelta izugarri izan da. Datu gehiago. Momentu honetan, D ereduan, edo D eta B ereduan, edo beste erabatea esan da, A ereduan izango ditugu 5%, 6%. Beste guztiak daude bai D eta bai B eredutan. D ereduan 75% edo daudelarik. Orain, beste elementu bat, baita ere importantea, leno alkateak esan du, baita ere aldun nagusiak, eta gure ikasleak, gure ikastetxetan, daude beraien denboraren, beraien bizitzaren, 8% bitarte horretan. Segun eta zein etapatan dauden, eta segun eta estraskolarrak edo jangelak edo zerbitzu horiek erabiltzen dituzte, baino gerta daiteke 8%, 10% egotea. Beraz, eta leno Jonek zinegutziak ere aipatu duen bezala, hezkuntza sistemak bakarrik garbi da ezin duela, baina aldi berean gizarteak bergaitu, alegia gizarteak behar du hezkuntza sistema. Momentu honetan, 2 urteko ikasleak 182, matrikulatu egiten da gure hezkuntza sisteman, eta hori oso importantea da, eta aldi berean gaigea 16-17 urteko gazteak bertan hezkuntza sisteman 100% mantentzeko. Eta hori ere oso importantea da. Azkenean, daukaulako gure hezkuntza sistema prozesu osoa gurekin mantentzeko. Gero emango ditut, nahi datu gehiago, ze errealidade ezberdinak daudelako, bai Gipuzkoan, Araban, eta gainera gero zimarko dugu baitare, etorkinak, zinegoeran, segregazioa, badaude hor baitare beste elementu batzuk importanteak direnak. Eta azkeneko mezua. Euskerak behar du hezkuntzak behar duen gauza bera. Eta da pakea, pake soziala. Momentu honetan, hezkuntzaren inguruan lortu deu akordio bat, akordio zabal bat. Eta hori, benetan, ni ustet, azpimarratzekoa dala. Eta gero gehiago jorratuko deu, baita ere udaletxeak zer esana badutelako akordio horretan. Eta euskerak beste inbeste. Geroxi, helduko diogu gai horriz, horrek ere baditu bestelako ertzak eta gainera momentuan. Horietan sakontzeak merezitu, baino izenburu luzea bada ere, denok konturatu gara, galdera ikurraz amaitzen dela eta galdera horixe, Jokin berriro ere zurekin nator. Zer eta nola egin behar dugu hobeto eskolan, hiztun hobeak sortzeko.
esan dugu, argi dago osagarritasuna behar dela, eskolak zenbat denbora hartzen duen ere kontuan izan da, biztan da osatu beharra dagoela, baina eskola berak zer eta nola egin beharko luke zure ustez, hobeto, hiztun hobeak sortzeko. Bueno, hori oso lotuta dijoa hezkuntza kalitatearekin ere. Eta hori edozein profesionalentzat, ni irakasle bezala, edo baita ere gestore bezala, ezinbesteko erronka da, eta da egunetik egunea gure hezkuntza sistema hobetzea. Eta zentzu horretan baita ere sartzen da euskararen gaia. Lehenik eta behin, hor badago elementu bat, eta bat, ikastetxeak, beti erreferentzitzat hartu behar daukau gure ikaslea. Gure ikaslea da, hezkuntzan, iparra, ardatza eta bera hartu behar dugu kontutan. Eta momentu honetan, egunetik egunea, baita ere, konstiente izan behar gea, errealitatea urtetik urtea anitzagoa dela, ezberdinagoa dela, ez hobea, ez okerrago, baizik eta ezberdina. Adibidez, orain dela 2011an genitun ikaslearen perfila eta egun daukaun ikaslearen perfila ezberdina da. Hori lehenengoa. Bigarrengoa, hezkuntza sistema benetan kalitatez, beraz, euskararen proiektua egunetik egunea hobetzen joteko ahaldundu behar dugu. Ahaldundu esan nahi du liderazgoa berdegula ikastetxetan, hezkuntza komunitatearen implikazioa eta hezkuntza komunitatearen implikazioa diodanean, esan nahi du ez bakarrik zuzendaritza taldek, ez bakarrik klaustroa baita ere gurasoak. Eta ikastetxe bakoitzak betetzen du ekosistema bat. Ekosistema bat betetzeak zer esan nahi du? Ez dela bakarrik ikastetxea, da ikastetxea, badaude hainbat eragile eta baita ere udaletxek. Eta ja gehiago jorratuko dugu geroago. Aipatzen ari garenean ikastetxeak alduntzea, ikastetxe bakoitzak behar du bere hezkuntza proiektua. Eta hezkuntza proiektu horretan behar du bere hezkuntza proiektua. Ezberdina dalako lasarten egon daiteken ikastetxe baten errealitatea bere ekosistemarekin edo Tolosan egon daitekena, edo Errenderin, edo Irunen. Bakoitzak behar du bere hezkuntza proiektua, bakoitzak behar du bere hezkuntza proiektua. Hezkuntza proiektu horrek, nolabait, garatu behar du ikuspegi pedagogikoa, jorratu behar dauka baita ere langilegoaren, gurasoen implikazioa. Eta irakaslegoak baita ere, asumetu behar du zein paper jokatu behar duen euskalduntze prozesu horretan. Irutzen zait, hainbat gunetan baita ere lasaitu ingela, eta nik baita ere profesional bezala, eta ikastetxe bateko irakasle bezala ikusten dut zein dan errealitatea, eta nik usteet bai behar duela kakotxen artean nolabiteko tensionamendu berri baten edo berritzaile baten prozesu bat jartzea. Neurtu inberra dauzkau, zein dian gura errealitateak. Momentu honetan nik badakit, hainbat ikastetxetan, D-ereduko hainbat ikastetxetan, adibidez, irakaslegoaren neurtuz euskararen erabilera, 56 erabiltzen da, uneko 56aren euskararen erabilera, hainbat momentutan eta hainbat gune jakin batzutan. Orduan, ikasleari bidaltzen nahi gean mezua, ze naiz gu bakarrik uneko 8, uneko 15 bitarte
egon gure ikastetxetan, irakasle batek kualitatiboki suposatzen duena ikasle batekiko badakigu zer dan. Orduan, balima dao errealidade hori, nik uste elementu horietaz eta konstiente izan beharria, beraz, proiektu bat, hezkuntza proiektu bat, errealidade bat, eta ekosistema bati erantzunez, hezkuntza komunitate osoaren implikazioa. Udaletxe barne, oraingoz. Hori, hezkuntzatik begiratuta, galdera hori bai izan, hezkuntzak eta eskolak zer eta nola egin behar duen hobeto. Nahi nuke bingen posible bada, hizkuntz politikaren begirada ere gehitzea, Jokinek egin duen azalpen horri. Nik nahi nuke horrena pixka bat kontestua ere kontutan hartu, ez da. Kontestuaz hitz egiten dudanean, hitz egiten dut, apustu bat egin duen komunitate politiko batetaz. Eta gure komunitate politikoak egin duen apustua, eta gure komunitate politikoa da, legebiltzarrean ordezkaritza duena, gure komunitate politikoak egin duen apustua da, pertsona elebidunez osatutako gizarte bat osatzea. Eta elebitasuna modu ezberdinean ezagutzen ulertzen dugu eta dute legebiltzar horretan ordezkaritza duten talde ezberdinek. Batzuentzako elebitasuna da komunitatea izatea elebiduna, batzuk euskeraz hitz egingo dute, beste batzuk gaztelaniaz, batzutan ahaztuko dira, baina komunitatea izango litzake elebiduna. Eta alderantziz, beste ikuspegi batetik, elebitasun hori ez da ikusten komunitatean bakarrik, pertsonengan ikusten da. Alegia, pertsona elebidunez osatutako komunitate bat. Horrek esan nahi du, kasurik hoberenean, eta gauzak bide batetik modu paketsuan aurrera baldin badoaz eta aurrera pausuak ematen badira, gure gazteak, 16 urterekin edo 25 urterekin, izango dira euskaldunak eta izango dira gaztelaniadunak, eta agian, 3. edo 4. hizkuntza bat ere hitz egingo dute. Beraz, pertsona elebidunak aldundu eta trebatu eta formatu behar ditugu. Eta gainera ez daukagu nun kopiatu, asmatu egin beharko dugu. Ze ez dut uste, honen moduko planteamendu asko daudenek inguruan, eta orain arte egin dugun bezala, hemendik aurrera ere, asmatu egin beharko dugu. Aurreko 40 urte hauetan, neurri batean asmatu den bezala, seguruna ez dira espektatiba guztiak. Jokinek esan du urte hauetan 200.000 pertsona euskaldundu dituela, edo euskaldun atera dituela euskal hezkuntza sistemak. Hau, orain dela 40 urte ikusi bagenu, batzurentzat lortu ezineko zerbait izango zen, eta beste batzuentzat berriz euskaria, 20 urtetan dana euskaldundu behar gendun. Ez elebidundu, baizik eta euskaldundu. Orduan, uste dut, gauza be kontuan hartzea hona dela, beraz, gaude, pertsona elebidunak prestatu beharko dituen gizarte batean, eta gainera beste hizkuntza batzuetan ere gaitasuna eman nahi diegu, eta hori da adibidez hezkuntza lege berriak helburu bezala planteatu duena. Hortik aurrera zer esan, badakigu eskolatik kanpo ze baldintza bete behar diran euskarazko jarduerak eta euskaraz modu errez batean eta hitz egiteko aukera egon da binez da. Eta badakigu, baldintza horien artean daudela, aldi batetik egotea inguru soziolinguistiko bat hori errazten duena. Zenbat eta inguru soziolinguistiko euskaldunagoa errezagoa da euskararen erabilera. Baita ere, masa kritiko bat egotea, euskaraz hitz egin behar duen pertsona horrek edukitza bere ingura masa kritiko bat normaltasunez euskaraz hitz egin ahal izateko. Baita ere, hizkuntza gaitasun bat. Eta hau, jakina, ez da toki guztietan gertatzen, eta kosta egingo da, eredu hau toki guztietara zabaltzea. Bestetik, kontuan izan behar dugu, pertsona gazteei buruz hizketan ari garela, eta ez dakitzen batetan hurbiltzen geran pertsona gazte horien gana jakitera zer duten buruan. Eren egun elkarrizketa batean irakurtzen duen oraindikan neurozientziak ez digula erakutsi nola funtzionatzen duen gure buruak hizkuntza berri bat ikasterakoan, eta pertsona asko gure artean hizkuntza berri bat ikasten ari dira. Nahiz eta gure herriaren hizkuntza izan, ez da? Eta ikusi beharko dugu, gazte horiek nola hurbiltzen diren hizkuntzaren mundura, ezagutu beharko ditugu beraien diskurtsoak, geureganatu egin beharko ditugu, eta pentsatu egin beharko dugu nola eragin dezakegun jarrera horietan eta diskurtso horietan.
Ze hizkuntza politikatik egiten ari garen, lehendakari Agirre Zenterrekin batera egiten ari garen ikerketa baten bitartez ikusten dugu, agertzen diren ereduak oso diferenteak direla, eta batzuetan atxikimendua ikusten da eta beste batzuetan bat ere ez, eta, persona gazteekin ari gara, eta hori kontutan izan behar dugu. Eta gero badago, hirugarren elementu bat, hizkuntza, nik uste dut hizkuntza formalean, ikastetxearen barruan erakusten den hizkuntza formal horretan, aurrera pausu izugarriak eman ditugula. Datuak egiazkoak direla, pentsatu behar dut Jokin, eta datuak egiazkoak baldin badira, datuek esaten dute zenbat gurasok egin duten apostu, beraien seme-alabak eredutan ikasi dezaten, datuak esaten digute ze kalifikazio lortzen dituzten ikasle horiek, adierazten digute gehienak selektibitatera iristen direla, eta selektibitatean aprobatuen edo selektibitatea gainditzen dutenen kopuruak oso handiak dira, askok eta askok egiten dute euskeraz, eta gainera ikusi ditugu, lehen aipatu ditudan gazte horiek, zientzia hitz egiten, zerbait gertatzen ari da eredu formal horretan. Hortik kanpora badago bigarren esango genuke hizkuntza ez zain formala, baina gertatu leikena eskolaz kanpoko jarduerak egiten direnean, ez? Kirolean eta musika eskola batean, antzerki eskola batean, dantza eskola batean, bestelako ikasgune batean, ezta? Hor behar bada ez dugu gizarte zientziak ikasten ditugunean erabiltzen dugun eredu formal hori, baina kalean nola nahi hitz egiten dugunean erabiltzen dugun beste informal hori ere ez. Bigarren honetan, eskolaz kanpoko jarduera antolatuetan erabiltzen du, gai honi heltzen diogunean ere, zenbait gauza kontutan izan behar ditugu. Gure etxean, guk erabaki genuen, gure seme-alabak ikastegi publiko batera bidaltzea. Bilbon bizi gara. Eskola barruan eta ikasgelan dana euskaraz gertatzen zen, baina gelatik kanpora gauzak euskaraz egitea etzan erreza. Eta guraso elkartearen bitartez lortu zen, urte askotako aleginaren ondoren, futbol talderako eta saskibaloi talderako entrenatzaile euskaldunak aurkitzea. Baina, klaro, euskalduna dalako entrenatzaile hori berez eta besterik gabe hasiko da ume horiekin euskaraz hitz egiten, ez, seguruna eskatuko digu, seguruna ez, eskatzen digu alegin bat. Aurrena izango da mundu guztiak adostea eta onartzea entrenatzaile hori euskalduna izango dela, baina gero baliabideak eman beharko dizkiogu entrenatzaile horri berak nahi badu. Jakin dezan nola planteatu behar dituen, nola lortu behar dituen, sortu behar dituen harremanak euskaraz entrenatzen dituen neskamutiko gazte horiekin. Eskolaren ingurumarian mugitzen da hori ere, aipatu duzu, eskolaz kanpoko jarduera horiek baino jarduera antolatuak edozein kasutan ekosistema kontzeptua berriro ere dator bingen, aipatu duzun ekosistema honetan galdera baitzen eskolak zer, ekosistema horretan hizkuntza politikak zer, ze ekarpen egin dezake edo zein litzateke zure ustez hizkuntza politikak hor jokatu behar duen rola, papera, nola sustatu hor? Hizkuntza politika, galderan niri egin didazu hizkuntza politikaren arduradun bezala, ezta? Baina hizkuntza politika, eta hau ere esan beharra dago, hizkuntza politikak gure herrian kontutan izan behar ditu erakunde maila ezberdinak. Guk jaurlaritzan eginkizun bat daukagu eta jaurlaritzatik gauza batzuk egiten ditugu, baina aldundiek ere, lurralde bakoitzean eskumena dute gai honetan, eta udalek ere onartua dute eskumen hori udalegearen bitartez. Beraz, hizkuntza politikak egiten ditugu 3 erakunde mailen artean, elkarrekin eta batera. Eta egiten ditugun gauza guztiek behar dute 3 maila bien adostasuna. Bestetik, hemen esan da, Markel Olano diputatu nagusiak esan du, zein garrantzitsua den erakundeek egiten ditugun ekimen horietan aintzat hartzea eta lankide eta bidelagun izatea euskalgintza deitzen dugun mugimendua, ezta? Euskal zaletasuna adierazten duen mugimendu hori. Eta nik esango nuke, gainera, gogoeta honetara ekarri behar ditugula ez erakundeetako eta ez euskalgintzakoak ez direnak. Horiek ere behar ditugu, gure proiektuak aurrera ateratzeko, eta ez dakit beti kontutan izaten ditugun. Ze beti gu eta geure artean ari gara,
eta beste batzuentzat ari gara, eta orduan horiek ere nola edo hala uste dut ekarri behar ditugula gure gogoetara eta bien konplizitatea behar dugula. Eta hortik aurrera, hizkuntza politikatik zer? Bueno, alde batetik, makro maila batean, hizkuntza politikatik momentu honetan sustatzen ari garen proiektu nagusiak dira, bat, eta lehenengoa eta garrantzi berezikoa da, adin honetako pertsonei begira, kirol arloaren euskalduntzea. Modu antolatu batean egiten den kirol jarduera horrek behar ditu programak, behar du entrenatzaile, futbol elkarte, guraso elkarte, familia eta barren konplizitatea aurrera egiteko, eta horrek behar ditu tresna batzuk. Hizkuntza politika berri batek behar ditu nola ez mundu digitalean gertatzen, sortzen eta ematen ari diren berritasun guztien inguruko ekimenak. Behar ditugu tresnak, behar ditugu lankidetzak, eta horiek ere planteatzen ari dira. Behar du garrantzi berezia ematea hizkuntzaren transmisioari, eta honetan ere ekimenak badira, eta egongo dira, eta gainera gure ekonomia erkidegotik aruntzago joan daitezkenak, Nafarroako gobernuarekin batera, edo Iparraldeko erakunde publikoarekin batera. Beraz, hainbat arlotan eragin beharko dugu. Eta gero hori lurrera eraman behar da. Eta lurra kasu honetan udalerriak dira batez ere, erakunde ezberdinen arteko konplizidade horren bitartez, eta hemen zaudeten gehienak udal mailan lan egiten duzuen teknikariak dira, teknikariak zarete barkatu, eta neurria handi batean goiko politika horiek zuek egikaritzen dituzue, eta zuek eramaten dituzure lurrera herri-zerri. Denboraz larri oiltza eta gauza asko galdetu nahi eskitzuet oraindik eskatuko dizuet mesedez. Bai, nik osatu nahiko nuke pixkataz bingenen azkenoko mezua eta gainera aprobetxatuz zuek hemen zaudetela. Udal teknikariak alkate bezala, eta zuetako batzuk ezautu nauze alkate moduan, hezkuntza sailarekin hainbatzetan bakizue ez dela erreza izan mantenimendua dala, bestea dala, baina gauza guzti horiek alde batea utziz eta hurrengo urteetan hemen aprobatu nahi dugun aurten eta datorren urtean legebiltzarrean hezkuntza legearen bitartez osatu nahiko genduke noraiteko gune bat, elkarren arteko gune bat. Eta gune hori izango litzateke tokiko hezkuntza batzordea formalizatu. Ikastetxe ezberdinak udaletxetan gure hainbat teknikariekin lanean jartzea. Gauza asko daude elkarrekin egiteko, gauza asko ditugu. Kirolaz hitzein marko genduke, hitzi marko genduke matrikula ikastetxe ezberdinen arteko matrikula nola antolatu, hori beste egun bateako, eduki dezakegu, baina baitare hizkuntzaren normalizazioaz. Nola jorratu, nola landu, azkenean nola koordinatu, nola antolatu elkarrekin ikastetxe ezberdinen artean gehi udaletxearekin nola antolatu orduz kanpo diren estraeskolarrak edo gune horiek, espazio horiek, musika eskolak, hainbat elementu eta benetan gustatuko hitzaidake hemendik jotea mezu batekin eta da udaletxeek eta hezkuntza saila baditugu amankomuneko espazio batzuk eta amankomuneak diren espazio horiek landu, jorratu eta garatu alizateko gune bat behar dugu eta lege horretan jarri nahiko genduke eta ados gaude alderdi politiko gehienen artean bide hori, batzordi hori edo espazio hori antolatu alizateko. Zeran zuzen ere hori galdetu nahi dizut, prestatzen ja labean edo egon daiteken edo laberako prestatuta dagoen hezkuntza lege berrian ze kabida duten. Bi egun hauetan aipatuko diren gai hauek, aipatu duzu oraintxe bertan badagoela egituratze horretan eragileak eta bereziki udal mailako espazio hori sortzea saretzea da behin eta berriro orain artekoetan aipatu dena. Nola txartatu daiteke hori edo aurre ikusita dago horri lekua egitea lege proiektu berrian? Bai, hor badago
espazio amankomun horretan aipatueten udaletxe hezkuntza saila edo gobernuen arteko espazio amankomun horietan dago giza kohesioa. Eta gizarte kohesiorako ezinbesteko elementua da hizkuntza. Kasu honetan, euskera badaude beste hainbat elementu eta kezka dana segregazioa, beste badaude elementu asko, baina gaur hizkuntza, euskera eta horregatik pentsatzen dugu kasu honetan euskeraren normalizaziorako horrelako guneak, horrelako espazioak ezinbestekoak dira. Kontutan hartu zazue, badaudela, Gipuzkoaren errealidade bada, baina gero badaude beste batzuk, errealidade batzuk, enkarterrik, badaude, han arazoak dituzte, arazoak ditugu guk gure jangelatan, euskera dakiten monitoreak kontratatu alizateko. Ez ditugu aurkitzen, eta hori da errealidadea, eta leheno hasi nahi zen diskursoarekin berriro bueltara natorez, eta da guk ez bali madiegu gure ikaslei, gure gaztei euskaldun eredu hori ematen, nahiko lan izango dugu gure ikastetxetatik kanpo baita ere beste eredu hori erabiltzezaten. Beraz, elkarren artean izugarrizko gunea daukau, lanerako espazioa, eta gune horiek formalizatu behar dauzkagu denon onerako, eta gainera, nik uste, sistemaren eta gizartearen onerako, eta gizartea diotenean herri bakoitzean dagoen komunidadearen onerako. Amitu beharrean gara eta aurrera begira zer erronkak aipatzea eskatu nahi dizuet, dagokizuen arlotik, gai honen inguruan, zuzentzen dituzuen zailetatik, zein erronka nagusi jarri dituzue jomugan, bi egun hauetan aztertuko dugun gaiaren inguruan, Bingen zurekin hasita? Nik esango nuke garrantzi berezia duela adostasun giro batean proiektu hauek bultzatzeak, akordioaren bideak. Nik susuma daukat egoera komplikatuak biziko ditugula hizkuntzaren inguruko politiketan datozen hilabete urteetan. Uste dut, gure erkidegoan ikusiko dugu, ingurukoetan sumatzen dugu, joan den igandean herri urratzen azerrea zegoen urtetan euskaraz egin diren gauzak orain egiteko zailtasunak egongo direlako, eta hori nabari da eskuin eta ezker motorreko partiduen plantamentuetan, gure inguru guztian ikusten ari gara, zerbait gertatzen ari dela, eta horrek astindu egingo du seguruna hizkuntzen inguruko eztabaida. Gainera, hauteskunde geroan sartuko gara laizter, eta ez daituzte euskara kontuak edo hizkuntza kontuak gure kasuan libratuko direnik eztabaida horretatik. Beraz, uste dut oso garrantzizkoa dela hartzen ditugun erabakiak adostasun giro batean hartzea, ze bestela zailtasunak edukiko ditugu. Gero, urte hauetan hainbat esperientzia pilotu egin ditugu era guztietakoak eta erakunde guztietatik. Egin ditugu aisialdiaren arloan, egin ditugu hezkuntzaren arloan jakina, egin ditugu kirolaren arloan. Eta nik uste dut momentua iritsi dela esperientzia piloto horietatik ikasi dugun hori errealitatera eta praktikara eramateko. Eta hori egin beharko genuke ia herriz herri. Uste dut beharko genukela adostasun orokor bat autonomia erkidego mailan hartutakoa, eta alegin egin beharko genuke, daukagun esperientzia piloto horietatik atera dugun eta lortu dugun ikaskizunekin, herrietara eramateko eta praktikara eramateko. Eta hor, danon lankidetza beharko dugu. Gure kasuan, dudarik ez, hezkuntza saila eta hizkuntza kultura eta hizkuntza politika sailaren artekoa. Erakundeok daukagu non elkartu eta non hitz egin gauza hauetan, hizkuntzaren akoba deitzen dugun organo horretan elkartzen gara Jaurlaritza, Aldundiak eta udalak, eta hor daukagu gure arteko adostasunak lortzeko esparru bat, baina gero akordio hauek herriz herri eraman behar ditugu. Beharrezkoa da, bestela aztelako ondo aterako, herri bakoitzean sortzea nolabaiteko adostasun gune bat edo elkarrizketarako gune bat
udal arduradunek egon beharko dute, udal teknikariak egon beharko dute, ikastetxetako arduradunek egon beharko dute, guraso elkarteek egon beharko dute, kirol elkarteek egon beharko dute, eta hor, kapaz izan beharko genuke, helburu batzuk jartzeko. Diagnostiko bat egiteko, nora iritsi nahi dugun idazteko, helburu batzuk jarri eta baliabideak jartzeko. Eta baliabideak jartzeko eginkizun horretan, bai Jaurlaritzak eta bai Foru Aldundiek uste dut zer esan daukagula. Beraz, uste dut aukera bat daukagula, hezkuntza munduan azkenean gure arduradun politikoek eta hezkuntza sistemak konbentzitu zituzten familiak eta gurasoak beren seme-alabak euskal ereduetan matrikulatu zitzaten eta hortik etorri da D-ereduaren nagusitzea. Beharko genuke gai izan, D-ereduan ikasten duten gure neska mutiko horiek ikastetxez kanpora ere, D-ereduko aukerak izan ditzaten eskolaz kanpoko jarduera erdi formal edo erdi informal horietan euskaraz jarduteko. Bai kirola egiten dutenean, bai musika eskolara joaten direnean, antzerki talde batean, dantza ikasketetara joaten direnean, edo pintura ikasketetara joaten direnean. Eta horrek eskatzen du jakina, aurreko euskaldunak izateaz gainera, sistema hori babestuko duten eta gidatuko duten beste profesional horiek ere euskaldunak izatea. Beraz, uste dut proiektua definitu behar dugula, eta ez dugu egun batetik bestera egingo, baina nora joan nahi dugun adostuko bagenu errazago izango da bidea. Binda berriz, entzuten ari gara elkarlanaren beharra, eta elkarrekin egin beharra adostasunetik, eta aniztasun hori kontuan izan da hori erronka potoloa, zalantzari gabe. Hezkuntza sailetik inokin amaitzeko zein da erronka edo zein dira erronkak? Hezkuntza sailara aiatu ginean talde bezala, gainera hemen dagoela baitere Bego, Amaia, direla benetan talde zoragarri daukagula. Garbi uki genuen eta lehendakariarekin partekatu genuen eta gobernu bezala baitere alderdi sozialistarekin saiatu behar ginela hezkuntza legea gobernutik haratago joan zedin. Alderdi politiko gehiago sartu behar genitulak hezkuntzak merezi zuelako politikatik edo egotea edo nolabait lehen aipatueten bezala pake sozial horretan ez. Eta bingenek aipatu duen bezala euskerari bestein beste gertatzen zaio. Eta denok ikusten aia ze gertatzen dan Katalunian eta badaudela tensionatu egin nahiko dutenak eta tensionatzen ari direnak urrengo urtetan, eta bingenek eta biok askotan ikusten dugu gai hau eta hezkuntza hartzen da euskera, beti da euskera, beti debatean euskera dago eta berez. Orduan, ni usteet gu lasai, tinko mantendu behar dugula, gauza garbi. Irakurri nahi dizuet, 1951 Pedro Salinasek idazleak gaztelanearen defensan egiten zuen idatzi bat edo, eta Real Akademiak, Amigos de la Real Akademiak publikatutakoa. Dauka 1951ko hizkuntza, aipatzen du hombre eta aipatzen du lako. ¿Tiene o no tiene el hombre como individuo, el hombre en comunidad, la sociedad deberes inexcusables mandatorios en todo momento con su idioma? Tremenda frivolidad es no hacerse esa pregunta. Pueblo que no la haga vive en el olvido de su propia dignidad espiritual en estado de deficiencia humana. Porque la contestación entraña consecuencias incalculables. Para mí la respuesta es muy clara. No es permisible a una comunidad civilizada dejar su lengua desarbolada, flotar a la deriva, al garete, sin velas, sin capitanes, sin rumbo. Bukatzeko, guk hezkuntza eta legean momentu honetan badaukagu erronka potente bat, baitere sortuko deu Begoren eta eskutik instituto berri bat, euskerarako eta hizkuntzetarako ikerketa berrikuntza aplikatua, egoera ezberdinak daudelako, baina guretzat apostu sendo bat izan behar du, benetako erronka bat daukagulako, dauzkagu
Gasteizen adibidez hainbat ikastetxe non ia ikaslegoaren 100% ama hizkuntza euskera ez den hizkuntza bateko ikasleak direnak, eta hoiek D ereduan ere badaude, baina ezberdina da hango D eredua edo gure hemengo edo Tolosa ikastetxe bateko D eredua, baina benetan indarra dauzkagu, bingenek aipatu duen bezala gurasok ere autu bat egiten ari dira D ereduaren inguruan, eta guk hezkuntza sistema bezala, hezkuntzak behar duen eta merezi duen paketik, eta hizkuntzak merezi eta behar duen paketik 100% hobetzen, kalitatez aregotzen eta euskararen inguruan sakontzen joango. Hezkuntza eta hizkuntza ardurak dauzkatzue Eusko Jaurlaritzan, eskerrak emanez hasi naiz eta horixe berretsi nahiko nuke amaitzeko ere ardura horiek ordezkatzen dituzuelako hemen zaudete, baino garbi gelditzen zaigu ardura horiek partekatuak direla hitzaren adirarik zabalenean. Mila esker sailburuk eta urrun arte.